Hortaldeko argi berriari. Egun honi bebetarrok bigarren mailako ikasleak gara eta oso pozik gaude irrati lehenengo aldiz parte hartzeagatik. Aste honetan saio polita eskaintzen saiatuko gara. Gaur zuekin mikrofonoa Iara, Iker, Oier, Karia, Izaro eta Ekaitz gaituzue. Ari zaio aspaldi. Arratseko azken izpiari, egun ta gizaldi. Gaur maiatzaren 22 osteguna da. Gaur honen ingurua hitz egingo dugu. Eguraldia, urtebetetzeak, jantokia, menua eta pertsonai ezkutuaren pista. Oso saio polita izango da, disfrutatu! Mular gorri, egakada harin, lura otan da emari. Jakin nahi duzuen nolako guraidia izango dugun gaur, abentzun ba, gaurko guraidia hodeitxo eta egitxo izango da. Erreka eta Ibai Zabalaren itxasoa. Orain, Ibai Betarren urtebetetxea. Gaur maiatzaren 22 Lara Palomaren urtebetetxea. Zorionak, zure urtebetetxean zorionak, ta urte askotarako zorionak. Belarritik tiratzean zorionak, eta musu bat zuretzako zorionak. Haren egarri, lau haizetara egan. Bera dabil airean, ahotan belarritan, zuen pelean. Orain jantokiko menua ezagutuko dizuegu. Lehenengo piaterra indaba. Bigarren piaterra reina. Posterako jogurta on egin! Eta orain ingeleseko abestia entzungo duzue. Adi! Gaurkoan makizunak prestatu ditugu. Adi egon. Ez naiz azizea, az naiz elurra. Baina nire negarrarekin bustiko zaituz burua zer naiz. Euria naiz! Atzerako noa, itsasoan zein errekan, baina beti uretan nor naiz, kalamardo naiz. Haizearen magaleunean, edatu da oiua. Pertsonai eskutuaren jolas egingo dugu. Anima zaitezte eta sorte ona izan. Gogoratu guztiei antzunak jasotzea joango gara. Anima zaitezte eta parte hartu. Pertsonai eskutuaren laugarren pista esango dizuegu. Adi egon. Besteak babesten eta maltsurrak harrapatzen ditu. Berriz esango dugu. Besteak babestu eta maltsurrak harrapatzen ditu. Padetan hitzak, sortu du doinua. Olatuek
Gure gaurko irrati saioa bukatu da, zuen gustokoa izatea espero dugu, eta jango abestia. Hasi bai beti, eta kaiera, martxaietik, eta ibaiera, martxan jarri da, ere berria, euskaraz gure bizitza, aguri bai betagot eta bihar arte!